norbaiten semea izatearen hori anakronikoena, eta gaur egun horrek ez dauka inungo, ez dauka inungo etorkizunik, nietzako behintzat ez dauka inungo logikarik horrela funtzionatzea, beste gauza bat da jakin behar degula nundik datorren, eta bere aita nola jarri zen, bere aitak azkenean paper bat betetzeko bali izan zuela, azkenean Frankoren mugimendu osoari bukaera duin bat emateko eta transizio tranquil bat emateko, eta jakin dezagun, bere aitak azkenean mugimenduaren oinarriak onartu zituela, eta horretarako bali izan zuen, eta honek hori jarraipen ematen dio. Modu baten beste batean, Frankoren mugimendu osoari, edo regimen osoari legitimatatea ematen dio. Nik usteet, bere gunean italiarrak egin zuten, eta bere espainiarrak ikusiko dute bere ibilbidea zein izango den, nik usteet logikoa zela planteatzen momentu honetan referendum bat egitea, jendeak erabakiz izan, ez da, monarkia onargarria zen, monarkia edo republika hautatzeko. Gehien bat, ez da, Frankoren erregimen osoari legitimitatea kentzeko. Hala ere, hori ez dute onartu. Beraz, nik usteet hortik haratago errege honek egin dezaken diskurtsoa baldintzatua dagoela, egin dezakena diskurtsoetik haratago ere baldintzatua dagoela, eta bera, izan barko litzateke lehena esaten, ez jarri zegoen bai gainean monarkia edo republika, eta nik onartuko dut ez du egin, beraz, bere legitimotasuna ere kontutan izanik ez da, nundik datorren guk zalantzan jartzen dugu. Amaioretzen ekitaliaren proklamazio esango aldut hitza, proklamazio ekitali horretan egon, edo hortzazik, Euskal Herria Bilduk jarrera tinko bat mantenduko du, hori erakusgarri da alegia erregearekiko, bere deietara ez joatea, edo ez agertzea, edo muzin egitea, edo horrelakorik, edo zein da jokabidea errege berriarekin behin martxan dagoenean? Aurreko erregearekin, eta kasu honetan horren beste dela bera prentzia izan zenean hau Bilbora torri zenean, gure erabakia nik uste ez soilik edabita, baizik eta berari ere adierazteko aukera izan genuen. Amaiur ez zuen parte hartu abdikazioaren bosketaren, bai, osoko zuzenketak plantatzen zirenean referenduna egitearena, hor bai, baina abdikazioan ez, eta hortik aurrera inden prozesu osoan ere ez du parte hartu. Guretzat, errege honek zalantzarik gabe ez gaitu ordezkatzen, ez da gure estatu buru, eta uste dugu demokraziaren oinarriak zalantzan jartzen diren heinean, eta guretzako errege bat horrela mantentzea, eta demokrazian oinarriak zalantzan jartzean, ez du gurekin bat egingo. Larga vida al rey, ez da, Bueno, esaten bezala, atzo irakurtzen nuen, egunkariren batean, alako ustekabekoa edo dezepzio hartu duela, jakin duenean Urkullu lehendakaria ere Republika zalea edo dela edo. Ez dakit, alorretik, etorkizunik ikusten duzu erregetza honi, Espainia mailan eutsiko diote naiz eta agian hemen badirudien oinarri gabeko erregetza izango dela? Bertatzen da, argazki politikoa dagoena mantentzen denean, eta nik uste dut hor datzala gakoa, hau da, orain gehiengo absolutua daka PPek kongresuan, baina gero PSOEk ere babesten du konkretuki eredu hau, hori aldatzen ez denean mantenduko da. Nik uste abdikazioaren bizkortzea ere izan daiteke azkeno hamarkatan egon den bipartidismo hori zalantzan dagoela eta agian aldaketak etorri daitezkeela, eta zentzu horretan, tokatu balitz beste arrazki batetan, nun beste gehiengo batzuk, ero kondizionantea beste batzuk izan, agian gertatu litekena da, referenduraren aukera hori indar gehiagorekin azaltzea, eta koroak bere ibilbidearen bukaera, bere ibilbidea arriskuan ikustea. Argazki aldatu baino lehen hau, 2015 bukaeran aurreratzen espadira hauteskunde orokorrak, hauteskundeak egon lirateke, kongresurako argazki ezein izango da, nik uste ikusita azkeneko Europako hauteskunden emaitzak, urduritasun asko sortze ditu
argazki horrek, etorkizuneko argazki horrek, eta zentzu horretan nik uste egin dutena da mugimendua aurreratu, argazki bereien aldeko argazki bat zegoen bitartean, eta ez beste urtebete itxaron, ze agian orduan zalantza gehi izango zituen. Hortik aurrera, gehiengoek erabakitzute. Nik argi daukana da, Espainia mailan beste gehiengo batzuk egongo balira, ez da, eta plantatuko balute seriotasunez, monarkia konstituzionalen ibilbidea bukatu dela eta referenduma plantatu behar dela, baina gehiengoak erabaki dute. Argi dagoena da, momentu honetan, Madrileko kongresuan dagoen gehiengoak hori ez duela nahi. Bertako kide batzuek, agian, batzuk publikoago eta beste batzuk isiltasun gehiorekin, aldaketaren alde egiten dutela esan arren. Bueno, Twitterrez reformarekin ez konformatzeko eskatu diozu lehendakariari, hori irakurri dizut, ezta? Eta, aurreko batean ere ikurriña jarri zen duten Eusko Legebiltzarrean bere alkian, justu Madrilera joan zenean proklamazio ekitaldi horretan parte hartzera. Zein da proposamena, zunaldetik, zein da bidea Urkullu plantatzen duenaren aurrean? Urkullu plantatzen duena da, lehendakari plantatzen du, nolabaiteko elkarbide bat astea, eroso izan daiteken egune batean akordioak topatzea edo, horren aurrean zein litzake Euskal Herria Bilduren proposamena edo bidea? Ez, guk ere, elkarrekin lehenik eta behin, erabakitzeko eskubidea mahai gainean jartzeena eta hori onartzearena da. Hortan, badirudia ados zaudetela, ikusiko dugu, horreko bozketan ikusi dugun bezala, bai, zentu horretan bai, baina nik uste hori EAJ-ari argitzea dagokiola, zen eta bai, autodeterminazio eskubidearen aldarria, proposamena eraman genuenean alderdi biek berdin bozkatu genuen, alde bozkatu genuen, baina, autogobernu ponentziaren eraketan, soerekin ineko akordioan, ibilbide luzea, gaurko autonomia estatutuari aldaketa batzuk egitetik asko zaratago ez genioen ikusten. Ikusiko dugu, ibilbideak nola ematen duen ikustez, hasiera bateko argazki bat baino gehiago pelikula bat esaten da, eta fotograma bakoitzak ikusten du bakoitzaren errealidadea. Baina guk ikusten duena lehenik eta behin, erabakitze eskubide hori demokrazian onartua izan behar dela, eta hortik aurrera legitimoa dira proiektu politiko guztiak. Eta zentzu horretan guk ikusten duguna da, gure marra gorri bakarra izan behar dela hori da, gizarteak behin erabakitze eskubide hori onartua dagoena, gizartearen gehiengoak erabakitzen du. Hori da izan behar da gure marra gorri bakarra. Hortik aurrera Espainiar legedia betetzen den, esten betetzen, eta nik uste eta azkenean legediak gizartearen borondatera egokitu behar diala, eta gertatu izan da baita, gertatu da baita Espainiako Britainia handiko eta Eskoziako gaiaren kasuan, referendumaren eskumena Londreseko gobernuak zeukan, baina onartuta erabakitzeko eskubidea Eskoziarra zeukatela, eskumen hori Eskoziako gobernua pasatu zen. Hori da. Nahi esan, legeak gauza bat esaten du, baina bertako gehiengoaren borondatea onartuz, aldaketa hori egin daitezke. Borondatean dago gakoa. Eta nik uste dut, oraindik borondate hori ez dagoela Espainian. Eta hori lortzeko ze bide? Indarrak metatzea, borondateak aldatzea, borondateetan eragitea, ez dakit nola... Zalantzari gabe nik uste dut eskuak luzatu behar dira, akordio puntuak plantatu behar dira, baina indar metaketan dago gakoa. Zer eta eskubide bat onartzen ez duten enean, politikoki eskubide bat onartzen ez bada, edo prepolitikoa den eskubide bat onartzen ez bada, aurrera egiteko aukera hondirik, edo adostasuneko aukera hondirik ez dago, eta guretzat herri honetan egin behar da autoa, indar batuketak egin behar dira, eta metaketa horien ondorioz, nik usteet, Kataluniak erakusten ari digula zein esan daiteken prozesua. Ez da berdina izango bertakoa, zalantzarik gabe, hemengo egoera desberdina dalako, baina nik uste beste esperientzia batzutatik, hor dakagu Eskoziakoa, hor dakagu Kataluniakoa, eta bere unean Quebecen egin dituzten bi aleginak, nik uste horiek balio digutela referentzialtasun batzuk hartzeko, eta gero guk ikusiko dugu, ze bide egiten dugun, ero ze bide egiteko aukera daukagun, beti ere intermetaketa hori nietzako oinarrizkoa delarik.
Azkat, beste hainbat gai zurekin hitz egiteko, baina denbora olakoxea da eta 10:05 dauzkagu. Beraz, 5 minutu gure solaskideekin konpartitzeko, partekatzeko. Bagizue, azkar eta zorrotz. Labur. Kutxabank kontua, ez? Ezker Abertzaleak aipatu du oraindik, urria bitartean, aukera dagoela adostasun bat lortzeko, ez da? Zu uste duzu ere posible izango dela, pentsatzen dut, baina zein joaketan, zer aldatu behar da, edo non dago gakoa adostasun hori posible egiteko? Nik ez urria bitartean, bezik, eta abendua bitartean dago, Fundazioen legeak horrela bermatzen duelako, ez da? Ikusten ari gena da, gai honetan ere, guretzako nazio ikuspegitik, herri ikuspegitik landu beharreko gai honetan ere, beste interes batzuk bultzatuta Bizkaian prozedura bat egiten ari dela, Arabako oso antzerakoa, eta Gipuzkoan beste bat egiten ari dela. Eta hor, ez dijoa horren beste sinismenaren ondorioz, eta uste dutelako gauzak modu baten beste baten behar dela, baizik eta jakin bakitelako Gipuzkoan beste pisu eta ordezkaritza desberdin badagoela, pisu politiko eta ordezkaritza desberdin badagoela, baita Kutxako batzarrean, eta zentzu horretan, helburu berdinarekin, niretzako helburua da fundazio bakoitzean 15 pertsona izatea, 15 pertsona egitatik 3 izango dira entitate fundatzaileak, hau da, hiriburuetako udaletxeek eta diputazioek hautadutakoak, eta besteanak izango dira de reconocido prestigio, baina a dedo jarritakoak, eta hori baino larriagoa dena, beroiek erabakiko dute, beraien epea bukatzen denean, ze pertsona sartuko dira. Sortzen da, kasta berri bat sortzen da, eta guretzako ezinbestekoa izango litzateke, eta aukera badago hemetik eta abendura arte, gutxienez fundazioena ezin baiteke ekidin, fundazioen ordezkaritza hori izan dadila gaurko batzarren portzentaietan sustentatua. Hau da, egon behar dira erakundeak. Batzar nagusien. Hori da. Batzar nagusien, beraien Kutxa bakoitzeko batzarren ordezkaritza bermatuaz, ezta? Erakundeak, erabiltzaileak dira oso garrantzitsuak eta langileak oso garrantzitsuak dira. Eta gero esango da, izan behar dira pertsonak, ulertze dutenak, jakin dezatenak, ez da dila izan, baina hori bermatu behar da. Eta hori ez da bermatzen. Eta gainera ez hori ez da bermatzen, baizik eta orain sartuko dian pertsonak erabakiko dute, emetik 5-10 ez dakit zenbat urterako epean egongo dira, zeintzuk izango dian beraien ordezkoak. Osea, herriko ordezkaritza bat daukaten kutxa batzuek, galduko dute hori ordezkaritza hori, guztiz, eta bihurtuko da, 55 pertsonak erabakiko dute nola funtzionatu behar duten fundazioak, eta gero beste pertsona batzuk erabakiko dute kutxak publikotasuna mantenduko duen, eta bere unean Mario Fernandezek esan zuen bezala, 170 saldu daiteken edo ez. Beraz, ulertzen dudanetik, privatizazio deitu den, baina bentsate Kutxabanken sorrera guzti hor prozesu horretan eta fundazioaren sorrera prozesu guzti horretan, aginte organuan akordio bat edo balego, agian akordio bide bat egitea posibilitzake Euskal Herria Bildu eta gainerako alderdien artean? Hombre, nik ikusten dudana da, momentu honetan, esate dizute, Gipuzkoan modu bat eramaten ari da, baina dauden indarre desberdinagaitik, baina Araban eta Bizkaian, estatutuak ekarri dituzte ja itxita, EAJ, PP eta PSOEren artean, ez da koma bat aldatzeko aukerarik ez da izan, eta ja da izen batzukin. Izen konkretu batzukin, ja, fundazio horietako kide izateko. Eta horrela funtzionatu dute. Orduan, guretzako hori da, benetan, beste pausu bat, kutxeek izan duten erreferentzialtasuna galtzeko. Eta beste pauso bat, markatuko lukeena, etorkizuna nolako izango litzatekeen. Zeren ezken da, 15 pertsonaik erabakitzen badute, ze 15 etorreko dian gero, ez dago, herritik, edo erdi ordezkaritzatik, berdin zait erabiltzaile izan, berdin zait langile izan, edo berdin zait erakundetako kide izan, ez dago aukerarik aldatzeko etorkizunean, edo kondizionatzeko, edo azteko etorkizunean izan daiteken kutxen politika. Mikel. Bai, egunon. Bai, egunon. Erekita bain. Labur, asteburu honetan Brian Currinek aipatzen zuen presoen inguruan banandu egin behar dela, markamen askatzea eta damua, eta bestetik, gartzeletik ateratze hori, bi prozesu ezberdin direla, eta lehengoan Azkarraga jauna entzun gendun, esaten gartzeletan norbait gelditzen den arte gatazka bere horretan mantenduko dela.
nolabait hau historikoki Euskal Alkartasunak aipatutakoekin, osandakoekin ez da torroso bat, nola ikuste duzu presoen asunto hau Euskal Alkartasunean, batez ere etorkizunari begira eta batez ere eragindako minaren aitormenean eta barretan? Nik usteet, nik egia esan zerbait aitortzen baiet, nazioartetik etortzen diren pertsona horiei, pertsona eta erakundei, hor pertsona daude, da gure esperientzia baino zerbait gehiago badakatela. Eta gainera ez dela soilik Euskal Herriko gatazka batetan oinarritakoa, baizik eta munduko, ez bakarrik Hego Afrika eta Irlanda, eta munduko toki askotan dabilen jendea da. Eta orduan, parametro objektibo batzuk plantatzen dituzte, batzuetarako balio esaketan eta bestazutarako ez dutena balio. Eta bai argi ikuste dutena da, presoen gaiak oso garrantzia handia daukala, presoek jakin ere badukute, presoen inguruan legedi excepzional bat martxan jarri izan dela azkenengo hamarkadatan, eta hori oinarrituta etaren funtzionamenduan da etarekin egin dezaken baldintzatu dezakenean. Eta hauek esan dutena da, behin hori bukatuta dagoela, eta behin beraiek ere esan dutenean, ez dagoela atzera bueltarik, eta beraiek aktibo izango diala, momentu honetan, baketa normalizazio prozesu honetan, parte aktibo izango diala, ez dutena ikusten da, inungo oinarri juridikorik mantentzeko legedia excepzional hori, ezta? Zentzu horretan, hau planteatzen dutena da, automatikoki horiek bueltako prozesuan marko lietekela pertsona horiekin, zen eta Irlandan egin zen bezala, ez da, agente aktibo bihurtu zian prozesua sendotzeko eta babesteko. Eta hortik aurrera, onarpenarena eta hor zalantzari gabe eta beste prozesu batzutan emandan bezala egingo den prozesu bat dela. Pertsona batzuek egingo dute bizkorrago, beste batzuek egingo dute beranduago, baina onarpenarena, adibidez, onarpenarena, esanez hori horrela egon dela eta hori egina dago. Egia da matiz gehiago egon diela eta matiz gehiago etikoki bakoitzari suposatzen diona, esatean nahikoa da, ez nahikoa, hori oso konplexua da, baina legedi ikuspuntutik eta larunbat honetan plazaratu zigutena Bilbon, ni hostialean nintzen esan Iruñan, baina konkretuki Bilboko izan zen presoena, legedian oinarrituri zegoen. Eta nik usteet herri honek behar duena da, finkatzea bizikidetza bat, jakinik, iraganean ondan mino handi horrek askotariko minak baldintzatuko da, baina guri eragile politiko bezala tokatzen zaiguna da laguntzea. Bai, egunon, aipatu duzu behin da berriro erabakitze eskubide horren inguruan, lehen ondako bilkurak eta bar. Nik arazo tekniko bat ikusten dut, eta nola aurrikusten duzue zuek hori gauzatuko danik. Euskal Herriak dauka arazo bat Eskoziak, Kataluniak eta Quebecek ez daukatena. Guk, estatuak kontuan hartu gabe, 3 entitate administratibo diferenten gaude. Gaude Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroko Erkidegoa, eta iparraldek ez dauka entitate juridiko hori propioa, dauke Akitaniako erregioa, eta hori han. Kontuan izan baita ere, Euskadi eta Nafarroa, naiz eta estatutuan eta konstituzioan aurreikusita legalki egon, gai ez dira izan oraindik konkretatzea bat egitea, prozesu hori. Guzti hori kontuan hartuta erabakitze eskubide hori juridikoki nola gauzatu liteke? Nik uste erabakitze eskubidea aurrera dator, gero ia da, behin onartua dagoenean, ze pauso eman barko liatekeen da hor, egia da, errealidade desberdina daukagu, eta errealidade desberdin horren baitan, agertu daitezken zalantza da, Erkidego Autonomoak bere bilbidea egingo du, Nafarroak batea egingo du, Nafarrek onartuko dute, baina hori urruoko pausua izango litzateke. Lehenik eta da, onartzea, adibidez, Espainiako onartzea, Nafarrek eta Erkidego Autonomokoek erabakiko balute, ibilbide propio egitea nahi dutela, bermatzea eta juridikoki ere tresna horiek ahalbidetzea. Nik uste aurrekoa dela erabakitze eskubidearena. Batzutan autodeterminazio eskubidea, erabakitze eskubidea hor nahaztu nahi izaten dira.
erabakitze eskubidea ez delako inun agertzen, eta autodeterminazio eskubidea bai agertzen da, ez da kolonien esparrurako, ero eta Europako ekialdeko estatu sortu deanako, baina mendebalderako ez. Nik uste den lehenik eta baina erabakitze eskubidea aurretik onartu beharreko eskubide bada, printzipio demokratikoa delako, eta gero bai, gero badago, egia da, Euskal Herriko egoera Kataluniarekin konparatuz, hor dago Katalunia eta Països Catalans, baina nik uste guk beste modu batera ikusten dugula, Nafarroak egin behar duen ibilbidea, Erkidego Autonomoak egin behar duen ibilbidea, iparraldeak daukana, Katalunian gertatzen da, ezta, hor asko dago jorratzeko, zalantzari gabe, nik argi daukana da, egiteko ibilbide posible bakarra izango da gehiengo bakoitzean, esparru bakoitzean gehiengoak onartzen duena. Nafarrek eta egingo dute, Nafarren gehiengoak erabakitzen dutena, eta bertakoek erabakitzen dutena, eta iparraldekoek erabakitzen dutena. Hori da oinarri demokratikoa. Eta arazo asko gertatuko dira, baina nik uste erabakitzeko eskubidea hori baino aurreratikoa da eskubide hori bermatzearena. Gero asko dago bai. Bueno, gaurko zortxe ez da, ze jarretuko dugu izitan honi buruz, makina bat, tira, beti bezala, nola ez? Baina bukatu dugu, Pello Urizar, eskerrik asko, argitzapenengatik, eta honezkero berroa datorren kursoan berriz ere ikusteko aukera izan dezagula. Bale, horrela izan da ella. Zuire berdin, noski, ondo izan, honezkero aurrengo kursorako abiadan edo, oporri baldin bada aprobetxatu, eta gainerakoan ondo izan. Eta orain albisteak hori bai, Oleia Urtiagarekin. Irudietan denboraldiko lehen hegaluzteak. Egunotan hasi dira iristen Euskal Herriko portuetara, hauek Pasaiako portura sartu dira goizaldeko 3:00. 12.000 kilo inguru ekarri ditu Gaztelugatxeko donien eontziak. Hegaluztearen porturatzea urtero bezala uda iritsi da seinale. Badakizue udaberria amaitu da, baina bukatu ez dena Jaurlaritzaren eta Espainiako gobernuaren arteko tirabira da. Oraingoan, erkidegoek atzerrian irekitzen dituzten bulegoak dira eztabaidaren protagonista. Eusko Jaurlaritzak helegitea jarriko dio Auzitegi Konstituzionalean Espainiako kanpo ekintzako lege berriari. Jaurlaritzaren ustez, Espainiako gobernuak bulego horien lana kontrolatu nahi du eta era horretan Euskadiren eskumenak zapaldu. Kutxabank dela etegia, giroa,